Txori bat da, hegazkin bat da, kasu honetan biak. Kaixo, gaurko saioa ez doa superheroiez. Gaurko saioan hegaztiez eta hegazkinez hitz egingo dugu, baina ez didazue ukatuko hegan egiteko biek duten gaitasuna harrigarria dela, ia superbotere bat. Nola egiten duten, kontatuko dizuegu, nola aireratzen diren eta mantentzen diren orgoian hezur eta lumazko hegaztiak eta metalezko txoriak. Has gaitezen! Hegaztien hegaldia animalien erreinuko lokomozio modu konplexuenetako bat da. Fenomeno fisikoa da funtsean. Hegazkinen printzipio aerodinamiko berak ditu, sostengua, erresistentzia eta bultzada indarrak hain zuzen. Hegoen inguruko aire fluxuak eragiten du sostengua edo euste indarra. Hegazkinetan bezala, hegoen profila aerodinamikoak bereziki, baina baita hegaztien gorputzen formak ere, goranzko indarra sortzen du. Erresistentzia mugimenduaren noranzkoaren kontrako indarra da. Bultzada hegoak astinduz lortzen da. Airea mugitzen ez bada, ez dago euste indarrik, eta ez da erresistentzia gainditzen. Horrela esan da, oso sinplea dirudi, baina ez da gutxiago ere. Hegaztien hegaldi estrategia ezberdinak milioika urteko eboluzioaren ondorio dira. Hala, hegaztien artean, badira planeatzaile bikainak, eta badira hegoak etengabe astinduz eusten direnak. Espezializazioa espezie bakoitzaren anatomian islatzen da, baina hegazti guztiek oinarrizko ezaugarri berak dituzte. Eskeleto arina, muskulu indartsuak eta ego eta luma egokituak. Gizakia hori kopiatzen saiatu da hegan egiteko, baina mendeak behar izan ditu lortzeko. Oraindik hegaztiei begira jarraitzen dugu, gehiago eta hobeto hegan egiteko. Hegaztiez eta horien hegaldiez gozatzeko toki paregaberik bada, hori Urdaibai Bird Center da. Naturaren museo bizia. Arantzadi zientzia elkarteak kudeatzen du, eta Urdaibai biosferaren erreserbaren bihotzean kokatzen da. Edorta Unamuno biologoaren begi zorrotzaren laguntzaz, hango eta hemengo hegaztien berezitasunak ezagutuko ditugu. Hegaztiak behatzea da zure lanaren zatietako zati handi bat. Hegaztiak hegan ikusten dituzu, ez da? Galdera sinplea bezain arriskutsua. Zergatik eta nola egiten dute hegan hegaztiek? Azken finean, hegaztiak nik uste dute evoluzionatu dutela, libre zegoen nitxo batetara, hori, airera, ez da? Eta gutxika, evoluzio horretan lortu dute nitxo hori okupatzea, ez da? Nik uste dut, hasiko zirala, holan, lehenko altueratara igoten, eta holako planean txikitxoak egiten, zuhaitzetik zuhaitzera, edo arkaitzetik arkaitzera, hortxe lantzen hasi ziren eta evoluzionatzen bai beraien lumak eta azkenean lortu zuten, horrek salto txikiak zirana, gero eta luzeagoa, eta gaur egun dauzkagun makina perfektuak lortu arte, ez da? Hori da, ez da, makina perfektuak, irten zaizu, ez da? Zure lanagatik hemen Urdaibain hegazti mota ezberdinak ikusiko dituzu, ez da? Urdaibaik dauzka habitat oso desberdinak, ekosistema oso desberdinak, eta bertara moldatutako hegaztiak. Eta hegan egiteko moduak. Eta hegan egiteko modu desberdinak segun eta nun bizizaran, ez da? Eta hemen izango ditugu, gutxi gora bera ingurunetan 300 bat espezie desberdin, Urdaibai batetan, eta noski, bakoitza mundu bat da.
askotan guke, bista egin behar da, eta zarean ikusi behar da, baina gai gara, kasu batzutan identifikatzeko hegaztien siluetak, ikusti dituzu adibidez harraparien artean, batzu ziztu bizian daudela, eta bakizu behatzen munduko zerbait dela, edo ikusten behituzu egaldatzen diala, eta gero geldituta planeo apur bat egaldatuta gelditu, horiek ja astoreak eta gabiraiak izan daitezke, edo okilak ere, holan egite dute, olatuen moduan egaz, impulsatu egiten dira bonantza, eta gero daude, beste makina batzu diana, sorbeltzak eta horiek gelditu ere ez diranak egiten, denbora guztian elikatu dena kopulatu. Bizitza airean egiten dute. Hala ere, badira, ez da, egan egiteko estrategia ezberdinak. Daude gaztiak, oso habitat konkretu batzutara moldatuta daudenak, ez da, eta adibidez, ontxe, etorri gara basotxo batetatik, basoan, hainbat oztopo dituzu, ez da, adibidez, badozkagu, egazti batzuk, basoko egazti asko eta asko, adibidez, gabiraiak, astoreak, eta oso maniobrabilidade erreza lortze dutena. Egon laburrak, hori da. Egon laburrak, bustan luzea, hoiek alderatuta, adibidez, aire libran, edo esango duke, zeruan ikuste ditugu. Zabalean ikuste ditugu beste gazte batzukin, ez daukatez zerikusirik egituretan ere ez. Egoen itxura, normalean luzeskagoa izaten da, aire zabalean da biltzan egintzat, beste adaptazio. Estrategia ezberdinak, ez? Planeatzeko, urrutira joateko, abiadura luzeagoa dira, abiadura lortzeko, abiadura gehiago lortzeko, gutxiago galdatzen dira, eta, beste aerodinamika bat daukate. Gustatzen zaizure lana, Egaztik nola egan egiten duten, behatzea, jarraitu egiten dugu. Hegaztien hegaldia gizakiaren erreferentea izan da hegazkinak sortzeko orduan. Hegan ikusten ditugunean, hegaztien eta hegazkinen arteko antzekotasunak nabariak dira. Baina aireontzien bilakaera diseinutik harago doa. Belaunaldi berriko hegazkinek jasangarrigoak, eraginkorragoak eta seguruagoak izan behar dute. Hori lortzea naturak eskaintzen duen eredura hurbiltzen denaren araberakoa da, eta ez bakarrik forman. Gainazalek ere garrantzi handia dute hegazkinen aerodinamikan. Horretaz jabeturik, teknikerren aeronautikako pieza mikroperforatuak lortzeko teknologia garatu dute. Pieza horiek airearen marruskadura murrizten dute eta aerodinamika hobetzen dute. Hala, airearen eta hegazkinaren arteko erresistentzia murrizten da eta ondorioz 10% erregai gutxiago kontsumitzen da. Jakina da, ez, aeronautika munduan, mikrozulatutako azalak, nola lortzen duten efektu bat, fenomeno bat sortzen dute, ez? Lortzen debe, haizearen erregimena aldatu, ez? Erregimen turbulentotikan, erregimen laminarrea pasatzea. Eta hori ditzen dabana da, hegazkinen resistentzia haizearekiko murriztea. Gainazal horiek fabrikatzeko erronka handia da, behar den zehaztasun mikrometrikoa lortzea. Teknikerren erabiltzen dituzten laser teknologiei esker, mikrozuloak egiten dituzte eskala handian eta nahi beste. Normalian presak ematen ditu. Beraiek dakati diseinu bat eta kalkuluak dutzuk egin da, ez? Eta horren arabera, esaten dute, gu behar dugu azal honetan mikrozulo dentsitate bat, ez? Eta horren ematen dizu ze zulo eta ze distantzia zuen artean, ez? Gainazalen hobekuntzaren bidez aerodinamika hobea lortzeko irtenbide hori ez da BRT aliantza osatzen duten zentro teknologikoek proposatzen duten bakarra. Zideteken txikia dirudien arazo bati jarri diote arreta, intsektuen eraginari. Aireratzean eta lurreratzean hegazkinaren hegaletan intsektuak metatzen dira eta erresistentziako efizientzia handitzea eragiten du. Un residuo
Azaleraren kontra talka egiten duen 50 mikrako, hau da, hile baten diametroko eltxo baten hondakin bat, gai da fluxulaminarra zurrunbilotsu bihurtzeko. Eta beraz, erregai kontsumoa asko handitzen du. Aeronautikan ohikoa da ura aldaratzen duten gainazal hidrofobikoak erabiltzea. Baina zidetek garatzen ari den itsaspen txikiko soluzioak harago doaz. Ikerketak kutsaduraren aurkako estaldurak garatzea du helburu. Gainazalean eragina izan dezaketen substantzia guztiak uxatzeko. Si conseguimos recubrimientos Itsaspen txikiko estaldurak lortzen baditugu, hondakinak oso gutxi itsatsiko zaizkio gainazal horri. Eta egokiena izango litzateke, hegaldian zehar, haizeak eta euriak hondakin horiek askatzea, eta horrela, aireontziaren aerodinamika ez aldatzea. Sektorerako estaldura berriak bilatzea interesgarria da. Baita ere hegaldiaren segurtasuna bermatzeko. Ez da ahaztu behar, hegaldi betean estaldura horiek muturreko tentsio eta temperaturak jasan behar izaten dituztela, eta hegazkinaren funtzionamendurako funtseskoak diren piezak babestu behar dituztela. Gainera, ingurumena errespetatu behar dute. Gaur egungo estalduren ordezko tratamenduak ari dira garatzen teknalian. Elementu toksikoak, hala nola kromoa, kadmioa eta beruna, alde batera utzi eta aluminioa eta zinka erabiltzen ari dira. Pieza hau da eragingailu bat, hegazkinean mugituko dituenak ate kargateak edo lurrartze trena, horren demostradore bat da, eta karkasa hau altzairuzkoa da. Orduan, funtzionamentuan altzairuzko karkasa hau erdoiltu egiten da, gorri-gorri jarriko litzake estalduraik ez balu emango. Kasu honetan adibidez, zink nikela jarri dugu altzairuaren gainean. Korrosio txuri hau estaldurarena da, ez altzairuarena, ze altzairuaren korrosioa gorria da. Beraz, ikusten ari gara nola estaldurak babesten duen gure pieza. Helburua estaldura erresistenteak aurkitzea da. Kontuan izan da, horiek aplikatzen zaizkien piezek baldintza gogorretan egin behar dutela lan, eta estaldurak ezin dituela piezaren propietate mekanikoak aldatu. Estalduretarako erabiltzen diren material berri horiek ez dira toksikoak, eta iraunkorragoak eta arinagoak ere badira. Edortaz ikuspegia duzuen, ez da? Horrelako bistarik gutxi izango da. Esmatikoak, katarlejoak, hala ere, are gertuagotik ikus ditzakegu, aurrerapen teknologikoak baliatuz, ez da? Kamerak erabiltzen dituzue, gaztiak gertutik behatzeko, ez da? Bai, azken finean da erreminta bat edo tresna bat oso garrantzitsua divulgaziorako. Ematen badiozu? Bai, behitu, hemen dauzkagu orain momentuan ubarroi batzuk eta adibidez, detailean ikusteko ubarroi egone gorputzatalak eta esango genuke batez ere lumak eta beraien egitura zein dan. Hau dira, beraien egunerokoan, ubarroi hau daude oraintxe momentuan arantzan egon dira, eta orain lumak lehortzen. Lehortzen, ez da? Badu, arrazoia, jarrera horrek. Bai, egun zabal-zabalik jartzen dira, eta, guztita izan dituztenez, lortu beharra daukate, temperaturerik ez galtzeko gorputzean, eta... Begira nola idena atontzen, bere lumajea. Bai, gauza garrantzitsu bat hegaztiak egunero egiten dutena da, beraien lumajea mantendu. Bizitzeko era da, beraien makinaria zaintzen duen, ez da? Esan duzu adibidez, ateak ez dutela horrelakorik egiten, badutelako aire ganbera. Urbildu gaitezke adibidez, arte bat ikustera.
ikusiko dugu zelako luma egitura dituzten. Gorputzean badauzkate luma desberdinak, batzuk direla borda mantentzeko, beste batzuk isolatzaile moduan, eta gero beste batzuk egaz egiteko. Arrano arrantzale baten kaso ikusiko dugu, hau ere, hauntxe muntuan daukagun arranoa da. Gozaltzen ari da. Gozaltzen ari da. Hemen bai ikusten dira laia, bai gainazaleko lumak, gorputzeko lumak, estaltzen dutenak. Bera, hegaztia, atzean dauzkan luma hauek, bai bustanekoak eta bai egoetakoak, horiek orain babesean daude, baina gero horiek ateratzen dituzte, eta horrek eragiten, eta horien makina hori martxan jarrita, dira gai hegaz egiteko. Luma batek dauka kalamua, alde batetik, eta gero dauka luma berbera, ezta? Luma esaten duguna. Baina luma, zatituta dago baita ere, bizarretan, eta bizarrak ikusteko orain oso beraien artean pegatuta daude, baina horrela eginda, ikusten ditugu, banatzen alditugula, edo, ikusiko genuke ere, era berean dituela beste bizartxo batzuk. Eta bizartxo horiek erabiltzen dira, bata bestearekin, biltzeko edo batzeko, eta egitura bat egiteko. Hau, aerodinamikaren ikuspuntutik ze zaugarri ditu, bat harina izatea, noski, luma, beti sinonimo bezala erabiltzen da, ezta? Harintasuna. Ikusten da harintasuna, ezta? Ikusten. Pixu, ezta? Lumarekin egin diguzu erakustaldia, baina baita ezurren zaugarria da. Hemen txezkilun, garezur batzuk. Garezur batzuk. Hau da, sai baten aputrearen. Baina aputreak ere, handia izan da ere, egaz egiten du. Kilo batzuk ditu. Harina da, Baina hori da. Egitura oso harinak dira. Eta hau izango litzake, zezentxori baten kraneoa. Ezurrak dira, izaki ornodun guztietan, ez da dira pixu gehien daukaten atalak esango genuke. Gazteik lortu dutena da, pixu harintzea. Buruak ere oso zeregin garrantzitsu dauka egaz doazenean, aire hori zurtzea. Hori da. Fijatu zaintezte, hau da, zorrotza. Hori da. Jasangarritasunaren bila, hegazkinen osagaien pisua gutxitzea da aeronautika sektorea aztertzen ari den bideetako bat. Eta bestea, aireontzien elektrifikazioa. Baina elektrifikatzeak pisua 5 alako handitu lezake. Arazo hori konpontzeko eta hegazkinak arintzeko, teknikerren zirkuitu eta elementu elektronikoak materialen gainazalean txertatzeko metodoak garatzen ari dira. Hau da, tradizionalezko elektronika azkenean plaka esaten duguna, berdea, leku guzti esaten duguena, da idea da, hau aldatzea, honelako adibideekin, termokonformatu injektazioa, azkenean forma espezifiko bat lortzen da elektronika integratuarekin hor. Diseinatu ondoren, xafla, zirkuitu eta botoiak gaitasun eroalea duten tinta bereziekin inprimatzen dira film malguetan, eta zuzenean materialen gainazalean integratuko dira injekzio edo termokonformazio prozesuen bidez. Se puede reducir dependiendo de qué komponente elektronikoaren arabera, pisua 50-60 gutxitu daiteke. Eta gainera material asko ari zara kentzen. Bakarrik gainazala txertatuta daraman karkasarekin geratzen zara, beraz materialaren 190 kentzera iritsi gaitezke. Un 90% de material. Aireontziak elektrifikatzeak sistema batzuk ordezkatzeko beharra ekar dezake. Hegazkin modelo berriarekin funtzionatuko eluketenak. Esaterako, izotzaren kontrako estaldurak. Errekuntza motorrik gabe ez dago desisoste sistemetara bideratzen den aire beroa sortzerik. Gaur egungo sistemen alternatiba bat teknalian garatutako bakipaperrak izan daitezke.
Elkar gurutzatutako karbonozko nanoodiz osatutako xaflameak dira. Bakipeiperrek eroankortasun elektriko eta termiko handia dute, kaltearekiko tolerantzia handia eta nekearekiko erresistentzia. Gaur egun motorrak erabiltzen duen aire beroa hartzen du eta erabiltzen du izotza desegiteko. Propulsioa elektrifikatzen badegu, sistema hori aldatu beharra daukago, ez? Material berriak sortzen ari gera, material aktiboak, komponenteen barruan sartu daitezkenak, eta era elektriko, energia elektrikoa sartuz, berotzen diranak. Material horren beste aplikazio bat segurtasunari lotuta dago. Eroankortasun elektriko handia duenez, hegazkina tximistak jotakoan babesteko aukera ematen du. Tximista batek jotzen balin badu abioiak, nolabaiteko konduktibidade elektrikoa hobetu egin behar zaio, eta horretarako baita ere material hau sartzen ari gera, ikertzen ari gera, eta era horretan struktura arinagoak lortzen saiatzen ari da. Kanpoko elementuek, izotzak edo tximistak esaterako, kalteak eragin ditzakete hegazkinaren egituran, baina ez dira bakarrak. Korrosioa hegazkineko piezen etsai handia da. Garaiz detektatuz gero, mantentzelanen eta arriskuen prebentzioaren kostuak asko murrizten dira, segurtasunaren mesedetan. Akatsak garaiz detektatzeko sistema berri bat ari dira lantzen zideteken. Soinu uinak erabiltzen dituzte ikusteko zailak diren degradazio prozesuak hautemateko. Orain lantzen ari garena korrosio mota bat da. Korrosio filiformea. Estalduraren eta metalezko piezaren artean gertatzen da. Korrosio mota hori haziz joaten da eta pintura xaflak askatzen ditu pixkanaka. Baina oro har, uhin elastiko horiek igortzen dituen edozein degradazio prozesutarako eta funtzionamendu arazoetarako erabil daiteke emisio akustikoa. Laborategian, hegazkinetako piezek martxan daudenean jasan behar dituzten parametroak erreproduzitzen dituzte, eta prozesua azkartzen dute. Estos son los señales en tiempo. Hauek dira denbora errealeko seinaleak, eta seinale horiek karakterizatzen dituzten beste parametro batzuk. Kalibraketa egin ondoren emisio akustikoaren teknika gaituta dago prozesu hori detektatzeko edozein egoeratan eta edozein ingurunetan. Ikerketa taldeak hainbat pieza jarri ditu zentro teknologikoaren terrazan, eta korrosioak sortzen dituen zaratak atzemateko sentsoreak jarri dizkie. Horrela, jatorrian gertatzen den degradazio prozesua detektatu eta ebaluatzen da, eta segimendua denbora errealean egiten da. Korrosio filiformeaz gain, emisio akustikoko sistemak, pitzadurak, hodietako iesak, vibrazioak eta konpositeen delaminazioak detektatzen laguntzen du besteak beste, kritikoak izan aurretik. Horrela, modu prebentiboan jardun daiteke eta kalte handiak saiestu.
Urdaibai Bird Centerrek hegaztiak ikertu nahi duten mundu guztiko ikertzaileak hartzen ditu. Horixe da, Svana Rogala ikertzaile alemaniarraren kasua. Egun, Euskal Herriko Unibertsitateko Biofisika Institutuko ikertzailea da. Lumen eta hegalen koloreak hegaztien hegaldietan duen eragina aztertu du. Kolorea eta temperatura. Horien arteko erlazioa ikertu zenuen, ez da? Hegaldiari nola eragiten dion erlazio horrek. Disekatutako hego batzuk erabili genituen. Haizetunel batean jarri genituen hegaldia simulatzeko. Argi irradatzaile batzuk ere jarri genituen eguzkia simulatzeko. Eguzkiaren azpiko hegaldi baten simulazioa egin genuen. Atera zena izan zen, beltza dela efizienteena. Eguzkitan egan egitean, beltzak gehiago berotzen da, eta horrek eustearen eta erresistentziaren arteko erlazioari eragiten dio. Hortaz, temperatura zenbat eta handiagoa egan egiteko gaitasuna hobea. Aztertu genituen egoetan, hori ikusi genuen bai. Zein izango litzateke hegazti efizientena egan koloreari dagokionez? Itsas hegaztiei begiratzea komeni. Airean luze egoten dira eta egan oso efizienteak dira. Ikusi genuen, berez oso efizienteak diren hegazti batzuk, albatrosak kasu, egoen gaina beltza garatu dutela, eta egan gehiago berotzen dira. Jakintza hau erabili dezakegu gure hegazkinek hobeto egan egin dezaten. Hegazkinak zuriak dira eta ez beltzak. Oso galdera ona. Faktore gehiagok eragiten du. Erregaia egoen barruan gordetzen da eta ez da komeni gehiegi berotzerik. Logikoa. Beste bat da, koloreak pisua duela. Beltza astunagoa izaten da zuria baino, eta pisuak eragin handia du hegazkinaren kontsumoan. Hortaz, badago zer ikasia egoetatik egan hobeto egiteko. Horixe, urteak eta urteak daramate evoluzionatzen eta hobetzen hegalari perfektuak izateko. Urtetako abantaila eramaten digute. Bueno, Dorta, azken galdera. Hegazti bat izatea aukeratu beharko bazenu, zein hegazti aukeratuko zenuke? Oso gatxai, galdera zainekin hasi gara eta zailagoa bukatzeko. Bai, baina izatekotan, nik esango nizun, hegazti migratzaile bat. Urruti biltzen den horietako bat. Bai, badago gauzat hegaztiek egiten dutena, batez ere migratzaileek dela leku desberdinak ezagutu. Eta leku zoragarriak ezagutu, beraien migrazioetan gelditzen diren lekuetan, adibidez, Urdaibai moduan, eta horregatik egin duzen aireportu itxuren Urdaibai berzentearrei. Bueno, eta hemendik aurrera, hegazti migratzaile horietako askok hemen egingo dute eskala, aireportu honetan. Bai, aireportu honetan, eta kanpoan dauden pista horietan, lurreratze pista horietan, ontxe hasi diraia garaianetan, udaberriko hegaztiak etortzen, eta hemen egingo digute bizitatxo bat, eskalatxo bat, agian beste aireportu batzutara joateko, eta beste inguru batzutara iparrerantz, eta beste batzuk berton geldituko zaizkigu. Eta temporatxoa pasatzen. zuek ere bisita egin dezakezu. Bai, nahi duzen. Ona, eta eskerrik asko Dorta. Zeberi. Seguruenik glaziarren gainean egan dabiltzan hegaztiak konturatuko ziren. Izotzezko ibaiak desagertzen ari dira mundu osoan. Horixe izango da datorren asteko gaia. Glaziarretan adituak direnen lana erakutsiko dizuegu, iritzia eskatuko diegu aurrera begira. Eta duela 40.000 urte Aralarren izan zen glaziar baten aztarnak bertatik bertara ezagutuko ditugu. Datorren asterarte, agur!